Eguerdion, txoriene, asteazken on, Zigor Iturrieta. Berdin, Patrizia Biteli. Bakitzue, asteazkenetan ekartze ditugula betiko errezetak, aintzinako liburutako errezetak, eta Zigorrek nik bakit intentzioa zaukala, Zigorrek, iteko otarraina Errusiara erara. Bai, horre gehatu zitzaidan aidean eta karri dut berriro ere. Eta horren arira, pentsaunaen joda, dotein zein txala de Errusiarra, bada betiko errezeta bat, baina, eskaten pentsatzen luzia, holan, lehenengo errezeta betetzeko, gainera oso ikusia, eta hasi nintzen horrek, liburuak behitzen eta Amparoko liburuan, Amparoko liburu famatuan, badau bat izokina Errusiara erara. Enauen errezeta bat ezagutzen, bada oso dotore hola aintzinakoa gurina, hau ez dakize, eta orduan pentsa dut, behitu, hau ingot, eta holan, Errusiarra ingo parekatua programia. Bai, gero, agian Errusiarrekin ez daukala zer ikusirik, ez batak ez bestea, baina, hortik joango da, izenak inbintzat, Errusia aldera joango gara, eta hori zako ditu bi errezeta. Gaur, otarraina hori izan atzo, sekula txorien ez duen izan, otarraina izango dugu, baina hori gero izango da, aurrena, Patrien errezeta. Hori da, eta hola xaingot. Izokin xerrak gurinean kosinatu eta gorde. Terretxikuekin bebai, ingo berdina. Eta gero izango da, legatza egostia, txikitzia arrautzakin eta hogi mamisakin, eta ore baldortu arte, nahasi. Ostore xaflada zabaldu, arrainorea oinarri gisa jarri, eta gainean izokina eta perretxikuak. Beste ostore xafla batekin itxi, ondo apaindu, arrautzakin margotu eta 45 minutuan erregau 180 gradura. Gero ingo mahonesa bat eta esne apur batekin nahasiko usaltza gisa erabiltzeko, izokin pastela zerbitzatzeko. Bueno, txura hona. Lanean, hasiko gara, bai. Aintzina itxezin, olako errezetak, ostorea, gurina, gero olako pate bate arrainakin, eta ziren, egia da, errezetan nahiko erresa dala, osagaiak estitxu lan pila bat, baina, hortxan jarriko gara. Bai, errezeta, eta garri batetakoak, benetan, errezeta potenteak izaten ziren, hau bezala, eta hau janda gero, ez dakit nik bigarren platera jatere iritsiko garen, berez hau janda nik uste dut beteko dugula tripa, eta bigarrena gaina, Errusiara gaina, ensalada, legune bakizu jatantxe batean egon ginela Madrilen, eta ensaladilla Atlantikoa. Atlantikoa? Bai, Atlantikoa, eta iba la leche. Eta zerbitzaria izaten diota, aizu eta hau zeba, betiko ensaladilla Errusiarra. Baina, bakizuen olako adien sukaldariak. Beti olako gauza pomposuak eta ezberdina, baina atera zigula. Osa, izena zan desberdina baka. Izena zan desberdina, gero emaitza, ensaladia Errusiarra. Hori muskuilu batzu zeuzkan gero gainean jarrita, apaintzeko, osoak, eskabetxean, eta osoa zegoen. Hori, onartu behar dago, oso goxua zegoela. Bueno, Amparo jatetxea hor dauzkau Azkarai Egileo Reizpak, Vicenta Ursula eta Zira. Eta Amparo baino lehen, beraien gurasoak jatetxe bat izan zuten han inguruan, han Bilbo gainekaldean. Eta gero, txiki geratu zitzaien jatetxe hori, eta 1879 urtean ireki zuten, gero horren famatu egin zen el Amparo jatetxea. Hango baserri basar batean, ez? Eta izan zen, garaiko referente bat, Euskal Sukaldaritzaren, bideak edo idatzi zituenak, eta liburu hau aukera baldin baukazue lortzeko edo irakurtzeko, errezetan benetan landuak, eta beraien gurasoa ikusten zuten, bazeukatela asmoa, pausu bat gehiago ematea jatetxearekin. Ezan, beraien jatetxea zeukaten, betiko sukaldaritza egite zuten, baina 3 aizpak Frantziara bialdu zituzten ikastera, hor zerbait buruan basera baten zerbait. Eta, diruz, suposatzen dut, lan asko egiten zutela eta ondo zebitzatela, zekarai hortan, norbait, 3 alaba Frantziara bialtzea ikastera. Izango zan, kristoneko inbertzino izango zan. Bai, argi zeukaten zen nahi zuten, eta egia da, etorri zirenean, lanean hasi ziren, eta horraz izan, fusio hori, Euskal Sukaldaritza eta Frantziarraren arteko fusio hori inzuten 3 aizpak, eta horrekin fama ikusgarria hartu zuen jatetxe honek, ez? Pila bat, eta horregatik eta ikusten da liburuan olako errezetak, ez? Aurkitzen dira Euskal Herriko errezeta pila bat, ez horan, oinarri xan oingo, gaur egungo, ez dakit, eguneko menutan eta ikusten duzuen errezetak eta ikusiko ziren, eta gero ikusten die pila bat, olakoak, ostorea, gero ostorean
barruan bilduta, izokina hau Euskal Herrixan garai hartan, emango bazinun Bilbon antzaukien baserrixan, jendeak esango zaue, baina hau? Baina, egiten zen. Orduan, Hori da. ez zuten saltzen oraindik izoz gaiuan, ezin. Ostoria egin barzan beti, horrek ekartzen zuen lanakin, eta hemen zerbait oso berritzaile izango zen. Bueno, bezeroak oso kuriosoa, ze bezero hor egia da, danetik ikusten zala. Bai. Hor, Sabino Arana juten zen, Indalezio Prieto baita, bigarren errepublikan izan zen ministro izan dago, eta gero, honek frankistak eta altzatu ziren Mexikora aldein behar izan zuen, gero Romanon eskondea, hau alderdi liberalekoa, Alfonso Amazortzigarrena, Alfonso Amairugarrena, Juan Carrene, haitxite, Juan Carre, hau txamponetan agertzen zen, horren haitxite, eta, jente bitxia eta oso ospetsua batzen zen bertan, kontua izan zen, 1918 urtean, gripe izurrite bat egon zen Bilbon, eta Vicenta Sarrena, bera zala holan pixkat, jatetxearen burua hile inzan, eta inguru hori azkenean zen, Bilboko kanpokaldea. Mehatzak zeuden aldeatetik, trena bestaldetik, baratzak eta, han ibiltzen zen jendea, han korteak eta inguruan zeuden, eta, esan garbiena, Bilboko leku garbiena, eta naiz eta, Vicenta hiltzeak eta, ez zion fama ona eman inguruari, inguru hortan gainez eta zen, gaixotasun asko goten ziela, eta horrekin etorri zen, jatetxearen, berakoa, hor gero beste bi aizpak handik 1928an ero hil ziren, eta familiko, 1935eraino familia mantendu zuen jatetxea, baina, dagoeneko erabat lur jota jatetxea, eta 1930an, 3 aizpak hilda zeudela, atera zuten, gaur egun, erreferente den liburu hori. Ez zaubien eurako lan argitaratzeko idatzen? Beraien apunteetatik, beraien sukaldeko oharretatik, eta antzeuskaten handik atera zuten liburua. Bene, beraiek ez argitaratu zenean, bi urte lehenago azkena hiltzen. Beto. Ez zauen gaur egun liburu horrek daukan arrakasta ikusiko, liburu horretan esaten zauen hemen, perretxikuak, 150 gramo lan perretxikuak danetarikuak, erregosten. Eta ontsa ingo, olako arrain pate bat edo arrain ore bat, eta horretarako, hau, egozin bida, hau gero zutik, jeitxingot, eta lehatza, ez? Lehatza da, bai. Lehatza, eta gero gainerako zina eta joango da, lasai, ez dala joango gordinik. Eta bitxartean joango gara perretxikuak mosten. Nik liburu hori lortzeko aukinauen arazoak. Ze liburu hori ja ez da argitaratzen. Lehen edizioa. Orduan, lehen edizioa. Biru dauzkat berdin, ez da lehen edizioa eta ero beste edizioen bat ere baduko betxean. Banikakot edizio bat, ez dakit noizkoa dan, baina liburu hori nik nahi nauen bai ala bai. Eta oindala gutxi erosi nauen horrek bigarren eskuko aplikazioetan eta internetetik, eta 60 eurotan egoten die. Eta orduan, justo bat harrapa una benolan enaukan notifikazio bat, 30 eurotan, eta handi bidalez hostien Castrotik. Etxera, orduan, bateon batek igual, etxien aukiko zauen amamana, edo amana, edo aitxana, eta hori etxien ikusi, hasiko zan enolan gauza zarrak eta saltzen, eta nik aukinauen suertia, liburu hori hartzeko. Beraz, benetan dala bitxi bat, edo sukatatzia, kosinatzia gustatzen jakundantzako, da altxor bat. Errezeta dira, eskura, Hau asmatu bihar izan dut, Perretxikoak bota eskura, baina horrek zentzua badauka. Ez dau jartzen 150 gramo, nik asmatu dutena, probakiten eta ezagutzen dozulako bestela. Baina, Patri, hori bakizun honitena, hori emakume batek esan zuen, oso interesgarri izan zen. Temperatura ertainean eta eskura. Eskura esate horre bakizu zer dan? Zer? 3 lau alde izintzazu. 3 lau aldiz gaizki ingo duzu eta ikasi ingo duzu. Eta esku hartuko duzu egiten. Orduan, iberdana da kozinatu. Eta lehenengoan, ez dakizu, eskura izango da, botako diozu eskura, ero eskatzen dizuna, koiarakada bat irin, bexamel horri, eta finegia geratuko zaizu. Urrengoan egiten duzunean, esango zu, 3 botako izkiot, eta lodiei geratuko zaizu, baina ja esku hartzen ari zara. Esku hartzen da, begia hartzen ari zara, eskatzen dizuna. Eta horrela ikasten da, eta ikasi behar da kozinatzen, eta jente gehienak ikasi dute hori. Eta gaur egun, sukaldaritzan izen bat eskatzen dugunean, gizonen izenak etortzen zaizkio.
baina gizon hoien elkarrizketa guztietan, Patri, Amak eta zeintzu mamak. dira referenteak. Amak, Zuna hasi zinen amamak. sukaldaritza. Jo, ni nire amama ikusten nuen sukaldean, da, haren gonapean egoten nintzen, ni nire ama ikusten nuen, eta hoiek izan dira beti erreferenteak. Eta zigorta, segatxik izan dira referentiak beti da Nikolan famatuak gizonak emakumiak lanera bai, berandu hau bilakatu dirako, eta azkenean, hor desberdintasun asko dauelako bai neska da murtilen aldean, eta historian ziar bai asko egonda. Orduan hori, emakumiak etxien zauzen umia zaintzen, edo beste lan batzutan. Orduan horregatik azkenean eta alata beba dauz, Karritu batzuk. Bueno, Nikolasa Pradera, Bai, Nikolasa handia. liburua, hemen Donostiko jatetxea, hori 1870 jaioa, eta 1989 urtean hiltzana, beste liburu bat alba duzue, Nikolasako errezeten liburua, oso gomendagarria. Gero dauko Emilia Murillo de Dañobeitia, hone zeukan Bartzelonan zeukaten familiana taberna baska jatetxia, eta honek 2 Michelin izan zituen. Bartzelonan, bai. Honek lezamakoak ero izan ziren, eta 1922 urtean ireki zuten, eta 1926 urtean, 4 urtean, 2 Michelin izan. Hori gaur egun, ean nork egiten duen. Gero daukagu, Nieves Barragan, honena artista, Nieves Barragan, hau santurtziarra da, ni bain urteba gaztia bai, 75 jaietakoa. Honek, ama txikitatik zerbaitetan entretenituta egoteko hartu, eta eramaten haulako sukaldaritza ikastaroetara eta apuntatzen zuen. Eta gaztetatik, zeukan eskuak uste janaria etxian prestatzen. Egon zan ikasten delinezioa, eta 23 urtekin Londresera juntzan, inglesa tutike jakin gabe, sukaldaritzaz oso oinarrizkoa, etxean egiten zuela, eta gaur egun bi jatetxe, azizan garbitzaile moduan jatetxe batean, baina interesa jartzen zuen, gero pixkanaka sukaldaritza moduan juntzan, goraka jatetxe bat eman zioten ardura berari, Michelin izarba lortu zuen, eta oin bere jatetxea montan zuen, eta beste Michelin izarba duka. Baina hau bai dala, esaten dana, Ameriketako ametza erori Amerikan lortzen dana da, aztetik zerbait zume inorrez izatetik, junara eta zerotik hasi, eta bi jatetxe izan ditu, eta biak Michelin izarrarekin. Gero sartuko gomen, nik ez da euskalduna, baina badauk holan gaur egun, Michelin hor munduan dabilen emakume bat, Maria Marte, eta hori oso famatu izan zen Madrien, ze kluba jarden hasi zan lanian, hori, sukaldari bezala, ez garbitzaile bezala, eta gutxinaka jatetxean azten hasi zan, gero bilakatu izan, sukaldaritzako arduradun, eta gaur egun da bertako sukaldari nagusia, eta duka hori, Michelin izarra. Beraz, pentsau, lan itxen bozu da, ez? Eta suertia bebai tartian baldin badaukazu, asko bebai... Orduak, patrioresta sekretori, ordu pila bat... Baina nahi dut esan, batzutan egisa da, hemen telebistatik eta irakurtzen bozu, eta mesuak izaten bat da, lan itxen bozu lortuko zu, edo ametsa bat baldin badukozu lan eta lortuko zu, batzuk egisa esan da, amets badaukie, lan pila bat itzen dago, eta batzutan ez da demokratikoa eta ez da... Baina maila batetara iristeko ez da hori, lana eta ona izan behar zara. Baina suertia bebai, apurtxo bat, aukerak eta norbaitxek zuri emotia, eta horrek kontua... Patri, lan asko iten bazu, eta ona bazara suertia etorreko da. Batzutan bilatu inbar da suertia. Nahi dut esan, hor daude batzuk, esaten dut, artistak dira. Osa, zenbat, nahi dut, edo zertan, hor kirolean ikusten da. Kirolera hori nire mundura pixka bueltat junda. Badago jende bat, orduak eta orduak sartzen ditu, baina, ez daukazu behar da nabilezia, ero doaiak ez dauzkazu, eta beste batzuk, doaia dauzkate, eta ala ere ordu pila sartu behar dira. Ez da bakarrik doaiak izatea, baiziak da, doaiak eta ordu pila bat, eta hori behar ditzait, sateliteak egiteko, kozinatzeko, ero enpresa bat aurrera emateko. Baina nik hortara gehitxuko nagoen, apurtxoa... Baina hori ere, suertea baina suertea ere bilatu aldozu, Bai, geixema dauelako jendia, hori da, ez du horrei buruz gehiago berba ingo, baina bai. Hemen txe, gurin eta olixuan, izokina joango gara, noixian behin, holan tapa altzatzen. Ja, inda utzi behar duzu? Bai, apurtxo bat inda, buelta eta buelta, ontsa, zua jetxiotzat, eta hemen joango gara itzen hori, arrain, orea, edo lan, oinarri xan doiana. Claro,
Bertan bai, interpretatu, nik jarri dut 50 gramo ogi, arrautza eta legatza. Zehor jartzen dau, legatza, ogi mamia eta arrautza. Orduan, Patre, eskua motatzen. Gaur agian, ez zaizu ondo aterako, baina urrengorako badakit, orea finegia geratu zitzaidan, lodiegia geratu zitzaidan, urrengoan, ogi xerra bat beharrean, bi botako izkio. Aitortuko zut, proba dutela ja errezetean. Eta orduan eskua hobetu duzu? Eskua hobetu dut. Hirugarrenean ja perfektoa? Hori da, espero. Eta horretarako hori, bi holan honek moldezko ogixak, edo 50 gramo, ogi mamia etxien daukotzuna. Gero jarriko arrautza, bebai. Arrautzanak izan bat edo bi jarri, batekin proba lehen, eta ondo geratzen da. Gatza bebai. Eta hori, legatza... Eta gatza zen bat? Gatza eskatzen dutzuna. Eskatzen dutzuna, eskura, oso. Hori da. Eta gero, legatza biharrian, legatza nik pentsatu dut igual, garai baten, etzala gaur egun bezain garestixa izango. Ze olako errezetan oinarrixa bezala, legatzat jarteko... Baina behitu ze jatetxetaz hitz egiten ari, Egia da, baina... Goi mailako jatetxean, hemen ez dut uste hor gero palankara joaten ziren mehatzetako langileak anparora jungo ziren. Bere, fama lortu zuenean, Bai. Ez dut uste hori jungo ziren. Ez dakigu. Baina, zuk imagine Alfonso Amairugarrenan onduan olako mehatzari batan eskua kristona olako babazarrakin da, Alfon, ¿qué pasa? Ez dut uste. Beitu, nire hori gaur egungo Michelin jatetxietan eta hori gustatan jatez. Dauela, ontsa sukaldaritza oso bogan jarria da, oso modan jarria da, orduan ikusten dozu, zur onduan, holan bat, diruduna dela edo igertzen dela, katxea daukala, eta gero igual, zu aldamenien zauz, bere onduen jaten, egon zarela, urte bat aurrezten, ze jatetxe horretara gurozu baskaltzera joan. Orduan, niri politxa pentsatzen jat, hori gustartzia, jende desberdina, be? Lehenunean, hori esatenien batekin, gu Etxebarri egon ginen azkenengoan, jatetxean, aldamenean zeon gaztetxo bat, bera bakarrik, baskaltzen, menua Etxebarrikoa, urarekin. Karo, zeolako jatetxe bat dian, berez ja, uste dut menua daukatena, 14 plateretako ero, dira 200 piku euro. Karo, horri, ardoa gehitzen badiezu ja, 300 luzetara juten gara. Orduan, itxurriko ura, anbotopian ere, zoragarria, eta ere, nire, agian, gaina itxura inglesez hitz egiten zuen, orduan, ja, bidaia, kanpotik etorri, Etxebarri modukoan, era suposatzen du, bidaia onaino inbadu, baliatuko zuela baita, beste goi mailako euskal sukaldari baten jatetxera joateko. Eta bebai zigor, esaten dotzut, gero Etxebarri be, lekutan dau. Bilbotik edo Donostitik joaten bazara, gurote esan jendia. 10 minutora dekot? Bale, kapitalekuak, bale. Zuk ezagozu, inglesa zauera zuru onduan, igual Bilbotik zoen da, edo gidatu inbiozu, da horregatik ezin dozu gero edan. El autobusa. Bai, baina, gidatzen basoiaz. Baina egia esan nik uste dut ikusitak gero... igual horregat izan, diru atara zuen gaina, bitxia izan zen. Zolako tokitan jendiak ordaintzen du, normalean gaur egun. Horretan, eta toki gehienetan jendia txartelakin ordaintzen du. Hori bai. Hor, hartu eta diruan zenbatzen, plas, jarri zuen, propina eta guzti, oso ondo. Eta, ez dakit, agian izan zen kotxean juntzalako, baina nik aukeran, nolako batera jute manaiz, gero sistatxua botako dutan, aparkalekuan. Eguraldi hona badu bai. Hemen betxua sala, ez dotzalen hau kendu, ze gero kosinatzerakoan, errexerrezkentzen da. Beraz, hau, kanpora, naiz eta hau, janitzen da, bai, jendia janitzen da, baina, Nik ere. Bai, arraro batzu jaten duguna. Baina, errezeta honetarako ez. Beraz, errezeta honetarako osagaiak behintzat prest dauzkagu, hemen perretxikuak ondo txikituta eta erregositxa, izokinak gurinetan, eta gero, hau da, enjoguna hori arrain krema, azkenean arrautza, ogi mamia, eta legatza apurtxo bat egositxa. Hau izango da, olako pate bat gatzetan bebai, jarri dugu puntura, eta ontsa ingo, artelanak, eskulanak. Pastela. Pastela, eta hau erabilikot, ostorea, azkara iaizpek imaginatzen dut eskuzingo zabiela, baina neria erositxekoa da. Aitortu behar dizuet. Beraz, honekin ingo. Nik, bezede, norbait egiten egiten aldu, ostorea. Idatzi, mesez, txorienea bildu EITB.eus.
Zela idatziko daue ostoria itxen ibiliko di entretenituta da. Ose horrek lana badauka. Ez temperaturakin, oskailuarekin jolasten ibili bazara, oskaiura sartu batera, bestela, gozotegi asko daukaten moduan, olako gela ostu batean, oskailua dan olako gela batean lan inberko zenuten, ama gutxi gerratutara, eta hor lan itea, benetan, ni tokatu zait, arraia garbitzen dagotea guk geneukan Frantzian, gela bat, arraiak eta bakarrik garbitzeko, eta han, 10 gradutan ginen denbora guztian. Eta neguan, nik askota esate zuen, neguan, kanpoan egiten zuen hotz gehiago, barruan baino, sartzen zinenan, eta ematen zuen epel zinela, baina gero ja ordu batzukan arraia garbitzen, eta arraian prestaketa guztiakan egiten egon da gero. Osa, txaketatxuakin. Beti, erropa berezia genokan. Ezin zan, bestela orduak egiten dituzunean hor barruan, hotz egiten, benetan hotz egiten zuen. Bueno, ni beste bi izen egarrizkizut, hemen egon gara kontuko da, Helen Arzak jatetxekoa, itarekin batera 3 Michelin izar dauzkatenak, eta ero, Zurine Garzia. Andramariko sukaldari burua izan zana, Michelin izarduna. ETV saio bateko kide izan zana. Hori da. Oine, no da, el paladar de... De Zurine dauka, Portugaletan dauka, ez? Ireki du, bai. Eta, hor dago, egon zan, utzi zuen Andramaritaniko, denbora bat olan KitKat bat egin zuen, baina, indarraekin bueltatu da. Bat ez bezaten zuen, behitxu, lehen egon garela berbaitxen olan emakumea da gizona da, fama da, zeinek daukan da, berak hori plazaratu zauen, ez? Azkenian, ama izatiak eta lotziak hori ostalaritzakin, kristoneko lana zaukala, eta orduan, berak eskatu zauen, KitKat bat, eske bestela ezin zauen, eta hori, bixak bat ataratzea aurrera, ostras, zaila. Alde hortatik egia da, hosteleritza esan behar du, familia eta hosteleritza ez doa zela oso ondo eskutik, gaur egun, eta behin baino gehietan esaten dugu, nik ezaguten nuen jatetxetako lana eta gaur egungoa, asko aldatu dala, ez? Ez daukazte ikusirik, hor, behin, ez da izan bat, talde, WhatsApp taldetan nago, sukaldariena, eta hor bendo, sukaldarioa behar dugu, ez dakit nongo, sukaldarioa getxorako, 40 ordu astean, ez dakit zer, dena, holan, 40 orduena guretzako hori za, dakit, 40 ordu, 3 lagunetan egin da, baina, 12 ordu normala, eta azte bukaretan, desente gehiago inozen, baina, hori da, hosteleritza, nik ezagutu duana, garai batean horrela zan, goiz da, gauetan baskariak eta afariak emoten ziren, eta, beti zegoen zerbait egiteko, eta azte bukaeretan, lana. Eta batez ere, jendeak jai daukanean, zuk lana daukazu, eta jendea lanean dauenean, zuk... Hortarako bikoti auki, edo oso asko ulertzen dutzunak, edo ostalaritzan itxen dagoenak bebailan. Hementxe, betxu jarri dugu oinarri bat, arrautz patearekin, eta ointxe jarriko beste oinarri bat, honekin eta nik ingotena da, lehen ingotena bebai apurtxo bada. Apurtu edo, oinarri danian jarri. Azkenean, berdin izango jaku, orduan, ikusten duzu ezelako kolorio bebai. Eta gero perretxikoak doaz gainean? Gero perretxikoak gainean, gero ostorakin itxingo, eta garai baten, basino lantipikoak itxen zabiela, gero saiatuko gara oran ostotxo batzuk itxen, eta... marrezkia. Bai, ostorea asko apaintzen zan, gaina jarte itxusten arrain formak, holan lorak, eta bazien artistak. Artistak, bai. Eta ostoreak, ja bera bakarrik holan pustutek ustea, eta... Mostutzen duzunean, milorria, atal ezberdin horiek, azkenean da, hor, ostorea egin baduzu, ikusi baduzu egiten, azkenean da, geruza ezberdinak, jun bueltak eta bueltak ematen, da geruza horiek, gero hor, tartean gurina daukanez, horrek, kozinatzen danean, egiten dituzte, hori, ikustea, kozinatutakoan, geruzak bata bestearekin banatuak, ez? Eta, milorri bat, holan, kremaduna, eta horiek, mostutzen dituztenean, dekustean geruza guztiak. Ez bakarrik krema eta esne gaina jarri diozulako ero kremaren geruza baizik eta ostoreak berak dauzkan geruza kurruskari horiek ikustea, zoragarria da. Eta zer esanik ez, gure ahos apaientako, benetako placer bat. Hemendik, bitu, frantzesei musu bat, ostorea asmatzea. Eta kroketak. Kroketa bereik izan izan... Bereik asmatu euskaldunoko betu. Hombre, dena. Hori bai. Hementxe jarri hotzat, beste geruza da, karo, holan jarten badugu, purtsu bat soso, ez?
Hasiko gara holan, hau isten, holako tolesduratxo batzuk itxen, hor jarriko apurtxo bat barroko erara. Baina itxi, komenia honek gauzak ondo iztea, batez ere, gero bestela dana iskinetatik eta aterako zaigulaz, hori gero kozinatu ingo da hor barruan eta aldamenetatik ies egingo du, orduan, empanada batero izango asa moduan, komeni pixkat iztea, gero tximinin batero inaldi hona, izan ez gero lurruna atara dadin, gaina politxa geratzen da. Bai, politxa geratzen da. Lako zulotxo bat edo, nik hemen, ez dut dana erabili, gero aukitzeko lako, errekursotxo bat. Ipintzeko. Honeko lan soka ezala ibiltzeko, gero ingo itxugu bolatxuak. Partxiak. Partxiak, bai. Hau da, umiekin ibiltzeko behitxuzuk, umiek ekotzula, ez? Honekin jolasien ibiltzeko plastilina izango zan bezala. Hori, erabeitu, oina eramaten hasiga, bikotea hori gustatzen pertsikotan. Baina urte... Eta umiek ibiltzen di pertsikotan? Ibiltzen di enredetan. Enredetan hiltzen dira, eta aita ni pertsikoak 2-3 zautzei jo. Kontuz ibiltzen di, edo dana zapaltzen, ose? Zapaldu ez, hori, erakutzi inbarzai ez, tira da purtu bihar, etorri zan lagun baten, semia lagun baten gurekin, da, hau txarra da, eta kendu apurtu inbar da. Ez. Bani aitan esaten da hori. Ez da, utzi. Hori aitan errua da, ez umien. Badakit, baina horregatik, hortara guaz, guk erakutzi behar diego, gure seme alabei, mendian nola jokatu, azteko ez da bota behar ezer, eta gero pertsikotan juten zainean, zeintzu diren jangarriak, zeintzuk ez, eta besteak, utzi. Ez dituzunak, beti ez da, pertsiko bat espaduzu ezagutzen, utzi. Naiz, eta jakiten baduzu pozointzua dela, utzi ere hor. Bere funtzio dauka naturan. Ez duzetan, eske bestela norbaitek hartuko du. Norbaitek hartzen badu, hori da eskuaren amoduan. Hurrengoan ikasiko du, ez tala jan behar. Hori da. Izango du, hartzen du txar-txarretako bat, baina eske nik gaur egun ez dakit norbaitek ematen dion buruak hartzeko txar-txar bat, eta gero gainera, jendeak usten duzu, ni lazai, ni badukat aplikazioa mugikorrean, perretxikoa zein dan argazki bat ateratzen dira, da ze perretxiko dan. Ja, eta ez taldurarik ez padukazu, zer. Ze jendeak uste du, mugikorrakin mendira joan da, sartu alzan edo zintakitan, edo zer hartu aldozula, baina toki pila baten, ez dago estaldurarik, orduan aplikazioiek ez dute ezertarako balio. Nik lehengunen ikusi nahi nolako, bidixo bat neska batena, ibiltzen dana Pirineotan eta, odan bidixoak itxen, bere ibilbidiena mendixan eta. Eta atara zauen oran, Pirineotan oso tipikoa dan lora more bat, ez dakizelan sakan izena, eta hori jende askok daukala itxuria ikutzeko, eta dala oso pozoitxua ez zaitxu hilko, baina da oso arriskutxua. Andorra non ginenean, Alberto eta Biok eta Txiloekin, han bertako botaniko batekin aukera izan omen dira, eta hango landareria eta erakutsi zion da ana. Eta esan zion da, hau da hilgarria 100%. Ostras. Lore hau, jate mazu, zulora zoa. Eta esan genio, eta ez duzu holan jartzen, eta pilo badago inguruan. Ez duzu jartzen, kontuz, ez jarriko genuen okerrego izango zalako. Zepate baino gehiago, seguru, ero probatu, Amagin erre bai, emos? Auskalo, ez? Baina, eta berez, eta gero, hotzean pentsatu da, arrazoia dauka. Olako gauzako beto, jende ezaio burura etatzen hartu, eta hau sartuko du. Ni badukat ohitura, normalean, lastotxo batero, agoan sartze gustatzen zait. Baina honen itxurakin, hori nuke sartuko. Baina, nordaki, baina ziur jarri eskero kontuz arriskutsua da, gainean zeukaten olako lorategi botaniko bat, ibilbidean zehar, pixkat inguruko, eta horian zegoen, tartean, eta esan, jartzen baduzu kontuz hilgarria da, ziur pila batek. Jungo ziren hor influencer batzuk, gaur probatu bardugu hau hilgarria da. A ber, hilgarria da. Utzi influencerra bakien, Bueno, ez gaur betanetari dau, Patri, zu badakizu. Gente serioa eta esain serioa. Hori, ni serioen artean, ez? Noski, bere zure bideoak ikuste besterik ez dago, kozinakoak. Ematen du azarre dagoela norbaitekin. Zurek. Hementxe. Gure ostorea bukatu eta jarri dizkiot bi holan horritxo, enaz ni eskulenetan oso trebea, baina, ematen da badala zeo zerez. Bai, emaitza guzti behar du. Hori da, arrautzakin margotu dut, eta hau jango da 45 minutu 180 graduan. Atalatzen danean erakutziko. Mentxe maonesia egiten. Zigor honen saltza bezala joango da, ikusi zer politxe eta
ikusi zelako politxa geratu dien gure ostuak. Perretxiko eta hitz egiten ari izan garen hontan, basoan nagoela ematen dit, horbel artean. Lagun badaukat, oine abadinon, bueno, bi, kalea garbitzen, eta, bai, aurten, iaz hasi ziren, da aurten beraien lehenengo udazkena, eta onartzen dute gogorra dara udazkenea, bere. Bai, Hombre! Lehen eta gaino, osto pila bat lurrean, eta gaina geldi ez dira egoten inoiz geldi, osto horiek, hor beti bata bestean atzetik, eta bueno, esaten diete lankidek, pazientzikin hartu, lasaiz, hau da, tokatzen dana, oin. Bai, betxu mahonesei botakotzat esne apurtxo bat, harina itxeko, bai zaporian, bai holan, saltza gehiago testuria moteko, esain lodixa, eta hori, oso ondo. Ba betiko errezeta bat. Esnea, ez baduzu erabili nahi, ez bota, saltza harina hona duzue, olio gutxiago botatzen badiozue, gutxiago finago geratzen da. Hor zuek ikusi behar duzue, zer testura nahi duzuen eman maionesa saltza horri, lodia nahi duzue, olio gehiago. Bota olio eta loditzen jungo da. Gehi botatzen badiozue, ja brillante eta oso lodia ikusten baduzue, moztu ingo da. Ze hori izaten da. Orduan, gutxiago botata harina geratzen da, eta gero zuek horrekin jolastu. Baia da. Raziokoa baita, ez? Petxan, pusketa hori jarri behar aldibo. Ez nahi naben erdikoa hartu, ba. Hola, beti polit ikusteko. Eta? Listo. Eta hau izango esan, baina maonesekin zerbitzatia garten zaben, Bai, hombre, honek errezetok beti hola maionesa, oso maionesa salea dira. Ba, Euskal Herritik Errusiara, izokin Errusiarra. Eli? Hale ba. Pasteltxo ederra. Hemen ikusten die, gerusak, zelan ataratzen dien. Bai, adan be, izokina eta holako gauzak, honek maionesa pixkat, nahi dut esan, bestela pixkat lehorra izango zen igual. Bai, supetze da zu. Izokina, Bauka gurina baina. Kosinatzen duzunean, asko, bada arrein bat, ez pixkat, lehortxo geratzen. Errezeta errusiardanek, behintzat, entxaladak eta izoginak, maonesa darama. Zuriak bai? Hombre, neria da, ensaladia errusiar bat, otarreinakin. Baina, pomposo jarrita. Ba, guazen ikustera. Ba, gure bigarren errezetako protagonista nauzia, otarreina, txorienen lehen aldia, eta errezeta, Patrik lehen aipatu duen bezala, otarraina errusiar erara izango da. Eta nola egingo dugun? Hemen doa. Otarraina 10 minutuz egosiko dugu, gero azala luzetara moztu, haragiatara eta xerrata moztuko dugu. Entzaladia errusiar bat egingo dugu, eta gero oskolean entzaladia errusiarra jarri, honen gainean haragia xerra fineta moztuta, eta zerbitzatu. Eta listo. Eta listo. Pixatu dut, hor badaude pixu batzuk, ibiltzen ditu, nik taula bat daukat, bertzen hori hostelitzan ematen zigutena, 7 gramoko otarrain bat, otarraina txangurrua, abakantoa, 10 minutu. 800, 11 minutu. 900, 12 minutu. Kilo terdikoak, 15 minutu behar ditu erolan. Gutxi gora hori da, gero hemen litroko, 40 gramo, gatz dauzkagu hemen uretan. Orduan, hau da, itxasoko ura eukiten bauzue, hobeto. Eta ura irekiten dagoenean, bartu, eta otarrain hau, barrura. Tapa jarri, eta 10 minutu, egosten izango dugu hemen gure otarraina. Antenatxua. Bueno, horrek ez ditugu erabiliko. Orduan, 10 minutu jarriko dut hemen, erlojuan. Batemotek esango dago, txorieneko aurrekontua haunditu da, hemen eta gainen ez tozulako ikusten, ze hor, lankide danak ekarria taperraz, esaten da, gaur, banatzeko baldin bada, hau, ekarriko da dira. Atzo entrekota, gaur, otarraina, pastela, hemen. Patatak txiro erarak isatu bat. Bai, jefiak idatzi. Gaztiak. Ze pasada? Datorren hastian, babarruna potekuak, txorizo muturrekin. Eta holako menun batero antolatu beharko du.
Noizean behin, egia da gertatzen dela, erosketa egiteragoaz, eta batzutan, oso gutxi, oso merkia teatzen dira erosketa, eta beste baten, esaten zu, nagusiai bialtzen diogunean faktura, eta... Zelotxa. Baina, bueno, batzutan, horrela da, eta... Ikusentzulientako. Eta hauek erakutzi, marri da. Entzalai erruzerra, aur, bitu, Patrik, Durango jaia izan ziren, patata tortilla lehiaketa honzan, pixka saltzeatzen ibil nintzen ikusten, eta jendiak, patata mosteko garaian, pila badu, Ikusten duzu, mota pila badu dela, kraskatuta, bestatu fin-fin, bestatu laukietan, entzalai errusiarrekin ere, nik ikusi du jendea, laukitxotan, bestatu klak, mosten doazela, bestatu fin hartuta, labanakin nola juten dila, zu nolakoa zara, ze taldetan sartzen zara? Ni laukitxoak. Laukitxotan. Laukietan nik hemen, bueno, hemen aurratu dut, patata eta lehen egozitut, azenari hauek, azenari eta patata egozita dukat, gero botako diena hilarrak, errezetan jartzen duena, gainera. Luzokerra ospinetakoa, eta ero, ziapea eta maionezarekin indako saltza, eta hau, esan dakoa, ingo duna da, gero, luzetara oskola, bi oskol izango ditugu, aragia xarra finetan jungo da, eta olako baten barrenean jungo da ensalaia errusia. Eta ero gainean, esan dakoa gure... Otarraina, doktore errusiarera. Eta gainera, hori lehen esan dutzuet, txorienen hemen kosinatzen dugun lehengo aldixa, da krustaseo bat ibiltaria, oso ondisa, ikusi duzuen bezala da, buru zabalekua, lehengo bi hanketan ez dauka matxardarik, eta aurkitzen da olako leku harritxuetan 50 da 100 metroko sakoneran. Berez, merkatuan fresko saltzen da, bizirik saltzen da, eta gero etxian, labana sartu edo irekin aldi bat emon bihotzazu, eta batzutan bebai saltzen die honek, holan, hankak eta izatzak eta egositxa edo izostuta bebai nik ikusi izan ditut. Gorputzak horre saltzen dituzte, izostua bai. Zurituta eta zuritu gabe. Zuritu gabe normala, baina nik zuritu gabe ikusi ditut. Bitxikeria batzuk, zugiek bezala, azarez aldatzen dabe. Holan kamuflatu itxen die, euren harrapakarien gandik ies egiteko. Eta niri geixen horan harritxo ostana da, odol urdina daukiela, aristokraziakoa diela. Honek, ez dakit odola, ez dut ikusi. Eta gainera, krokodiloek bezala, jate itxuste harri txikitsuak, eta hori bai, hori da, digestio egiteko. Hori da. 20 urtetik gora, bizi die, eta gainera daukie olako hanka bat edo apurtzen bajake, daukie euren gorputza birsortzeko gaitasun. Zugelandara moduan, bustana mosten bai eso, gero berriro zugelandarei ere berri atatzen zaila. Bai, eta oso tipikoa da Menorkako Fornel zerrixan. Holan harrapatzie eta bertan badaukie holan platerak eta otarrainakin. Zagit gaur egun igual, abakandoak egingo dauela merke aldera jota, ze... Abakandoa, esan berrizun, gambakin, ero tarraizkekin, ze abakandoa eta egia da, abakandoa pixkan merkeagoa dala. Eta badauz merkiagoak be. Abakandoak be bai, badauz desberdin. Hombre, abakandoa, Kantabrika, hemengo gurea izatea, ero Kanadatik egartzen dutena, Kanadakoa gorriska da, gurea da, polita, urdina, more antzekoa, kalidadia ere aldea dago. Desberdin jasuna bada, baina... 14 eurotan erosi aldozu. Horreke izostuta datozenak, otarraina 14 eurotan, ez dakit, ordua ez dakit emangotzun bez. Egia, otarraina saltzen dutela, pisura, baina ez da izen bat kilo, ez da izen bat gramo, ez. Zazpiro, web horriak badaude, eta freskoan saltzen dizikute, ni hau, jun izen arrandegira, eta inaki ekarri zian, baina zazpireun eta kilo bitartekoak, 85 eurotara pieza. Pieza bako. Pieza, alea. Kilo eta pikukuak, 100 piku euro batek. Ez da kiloa, baizik eta batek. Orduan, ez da astero jateko... Ez da astero jatekoa ez, eta gainera guk ointxe Inigo jefiak ezauzku, putxo bat. Apreta oin bigarela, eta hortarako, Eibarreko udaletxiak sortu dagoelako ekimen bat oso politxa, eta Rex Catering izeneko olako bendin makina bat jarri daue, kainetik aurrera, kalietan, Eibarreko kalietan, eta hori da, azkenean, enpresa haundixen soberakinak saltze dituzten makinak. Ez saldu, doain edie.
Eta orduan, bueno, ez da gainera igual fabrika baten edo ikastola baten sobraudien janarixak, baizik eta fabriketatik eta sobraudienak. Zentzuk normalean, zuk induzula nolako katerina hundixetan eta, ez dakit, imaginau 100 ikasle dauzela. Eta esate dutzue, gaur, baskaltzeko 80 datoz. Zu bakitzu bat gaixorik egon bidala. Bestia ez dakiz, ema da. Askok igual, kalengo dauela, baina zuk ezin jozu 70 pertsonan dako kosina. Kosina bizu 80 pertsonan dako. Beti, ezpa. Eta horregatik hor, hau da, ez da soberakinak baizik eta... Estana, zerbitzatu estana, ero kanpor estana. Bai. Eta horrek, eta bizilagunen artean egisa da, arrakasta pila bat izan dauela. Nik, hainbat herritan ikusitut, olako makina horiek, baina dira jatetxeetan, erolakoetan sobratzen dira, eta soberakinak, gero jartzen dituzte taperretan eta berezietan, azkar ostuta, gaina horretako behar da gailu bat, oskailu bat harine ostutzeko, eta horietan bai saltzen dituzte, eta horrek ordainu da, presio on batean, baina, bueno, hori botatzea baina hobeto, bai. Eta holakotan lehen, nik egiten nuen holako katerineko enpresan diortan, janaria sobratzen zanpia, eta hau zeratik ez da ematen. Bueno, horre, arazo osasun kontuegatik eta ainarreza ez zala, eta gu beti izaten, hau bota baina lehen hau ez da aukeraik, ez da, emateko Caritaseri, ez da izer. Bueno, segun nola horre jakingo genuke, hozkatea mantentzen dala. Hor, osasun kontua dauz. Nun gorde eta hori, bueno, bai agian. Alata bez, haitasuna dauz, eta horregatik nire zenarra dauka bere enpresia, hortara dedikatzen dala. Oreka. Bueno, hemen orekan neurrian pixkat botako diot olio pixka bat, gehiagiz, gatza bota diot, eta oin, ziapea, koiara bat, Patriri lapurtu diodan maionesa saltza. Apurtxo bat. Apurtxo bat baino gehiago botako dio. Eta oin, hau nazi, eta oskailuera. Seguren errusiarren zaladilla, kasu hontan, ez dio bota, ez otarrinskarik, ez egaluzerik, ez ezer ez dio bota. Zegatik? Bueno, proteina hemen daukagula. Hemen daukagula, kolorea nola aldatu zaion. Honein di falta zizkio, beste, 2 minutu. Atarako dugu, ostu egin behar dugu, eta gero etorreko irekita burua, lehenko, burua kendu behar zaio, hor jartzen du, antzinako liburu batean, eskerreko eskuarekin burua ebatu, eskubiarekin gorputza, eta tira aldamen, baina gaina hori, zein eskerrarekin da zein eskubiarekin, eta ero tira, eta banatu gorputza eta burua, atera aragia. Eskumakin edazten gozu gauza bat izango da, bestia... Baina liburu hortan jartzen du, eskerrarekin burua, eskubiarekin, gorputza. Eingo zaukazu. Kak. Hau da, aurkezpena dotoria, Garai batekua. Bai. Bueno, bain duguna da hori, atara dugu burua, banatu dugu, gero, guraize batzuen laguntzarekin oskola moztu diogu dena, aurretik, goitik eta azpitik, eta ero oin, enzalaia errusiarrakin, oskola bete, eta haragia gainean jarriko diogu. Eta hau, bueno, zu pentsatu, lako toki batean, holan, elegante ataratzen zizuten, lehen, eta, bueno, txaloak, eta etorriko ziren, dena lakoak. Bai, eta gainera, errezta hau ez, gainera gaztetze duzula, dirutxo bat, otarrainan, baten batek esango da, jota, maionesiakin da, entzaladeiakin jatia ez, hau lako... Bai, pena. Benetako pena, baina, bueno, garai batetako errezetak, eta garai batean, kondutan neuki, Patri, entzalai errusia, eta maionesa, zerbait elegantea zala. Bai. Orduan, bueno, garaikoa, gero hemendik urte batzu barru, Patri, ea zer esaten duten, gaur egun iten ditugun gauzan inguruan. Hori holan da, orduan... Evoluzio bat, bai. Bai, horre bakizu, eta ona da, aldaketak eta gotea, eta jutea, bueno, beti... Aldaketak ia beti onerako izaten dira. Ia beti, bai. Beti ez. Beti ez, noski. Bueno, nik, hau, holan, gutxio apaindu. Ziona. Eta hau, bueno, bai esan, otarraizkakin aurkezpen esan berdina izango, baina hain alduzu, Eta hau guretzako bero, jateko. Eta hemen daukazue, gure otarraina erruziar erara.
honi, sardezka, hau, ja, bakarrik, sardezka hartu, eskuakin ez, eskuakin hartu, no. Ez, garai batetan protokoloa egongo zan da. Hor, hemendik hasita, nik hemendik hasiko nintzen, hortik, enborretik, hori da. Hortik sartu, hartu entzalea ia azpitik, pixkat, horaxe, hori da naso. Mokadutxua ondixa, Bai. Eske, dotoria danez, aprobetxa indiko da, egun baterako. Bai, hau askotan ez... Bueno, lehenko eta bien jefiak ez digulako usten, olakoak gehiago deiten. Otarreina jan, eta gozatu. Primeran. Edarra da biteli. Oso goizua benetan, Bai. Hau, bitxe dingo gotarraina beste erabatera? Venga. Ini? Bueno, ni... Bia babarruna. Venga. Ondo izan lagunok, eta bihar arte. Agur.